Mesedez, zezen ikuskizunetarako oharrak. Zezen plazaren edukiera 1.400 pertsonakoa da. Entzierretan parte hartzea ekintza logro eta borondatezkoa da. Halako ekitaldietara eta ez da ere parte hartu alkoholen edarioen baten eraginpean edo sustantzia zorrogarrien edo psikotropikoen. Personas. La participación en los encierros es un acto libre y voluntario. Cada persona que concurre a estos actos asume la responsabilidad del riesgo que supone su participación en los mismos, por lo que este internado no tiene responsabilidad alguna de estos riesgos. Saber que en la realidad de Euskadi no está permitida la participación en espectáculos taurinos tradicionales de menores de 16 años, que únicamente podrán asistir como espectadores. Tampoco está permitida la participación de personas que se encierran bajo la influencia de bebidas alcohólicas o sustancias estupefacientes o psicotrópicas, o tengan capacidad política o Mugitu bafila beste barrera, bai? Bafila barrera. Bafila barrera, jo.
irugarren egunez etorri gaz esen plaza, gaur be entzierrua daku eta plazia irugarren egunez be, jendez beteta. Bueno, zeue etorri za irugarren egunez, lehenengo egunien be, hemen hon zinain? Lehenengo egunean ez, baina bigarrenian bai. Lehenengo egunien lokaztuta onzan hau dana, ez da gillatzo zela ontzan, gaurkoa bezala zabitzen ikusten oina zibarri dau eta ez da gize giro zabitzen ikusten. Giro hona hau, ez da, jendez beteta plazia. Bai. Zeuek etzaian imaiten, ez da, gorra bera, jaitea, ondio gaztia zai. Ez ondio, ez da bizten ondio, gainera 16 urte betik orduen, ez tozko izten. Baina gustokoak otzu ez da, ikustia? Bai, ondo dau. Oin lehenengo zezena sartu da gaina eta ikusi du ja, sartu barri lehenengo harrapo dagoela. Horre, apurtxa bilurra ez da muten, berta sartzeko bilurrik ez da muten? Apurba bai. Ondio, 16 urte egin arte denporatxo batzuk zuzuk, baina inakuan ikusiko zeuri behor barruan amatxok ez da hilabe txikotzun. Baina... Ez dut uste. Bueno, batzuta amatxok ikusik eta igual, akaso zeuri ikusiko ez da? Ez da kepa, igual. Bueno, ikuskizuna bintzat ikusten du, jente ez beteta, eta pentsatzen dut, hori, gustoko izango dela eta zeuendako be, urteroko itzordu izango dela, ez? Etortia plaza eta zezena ikusti, ez da? Bai. Orduan, urren urtean behemen ikusiko zeuei? Bai, etorriko gare, bai. Oso ondo, bueno, jare jendu zeuei, zezenakin gozaketan, eta, bueno, geu jente geixaun bila ibiliko gara, ia zer esaten dagoen, eta, bueno, ia jente geixau ikusten duen zezenak harrapota, edo, bueno, jaikua guro hau, ez?
Du, ja, zezenak pare bat pertsona bota ditula kalea. Rebelde txurten dira gaur, zezenak. Bueno, hau, lehenengua da eta animauta atara da, Bai. Azkar eta goguekin. Eta ja, hori, duk ez baduzune, ja, bi atara ditu ja plazatik kanpo eta beste baten bat obatuta ibili da, indarra neurtu. Indarra bat, bai. Hirugarren entzierrua gaurkoa azkena, baina zezenak esan du goguakin, baina gaztia be goguakin ikusten dira, Hor barruan jente pila sartuta, gradetan beste jente pila ikusten, gaztia gogotxu, aurtengo San Juanetan. Ba, itxuraz, bai, hirugarren eguna izan da, nekatuta egon beharko lirateke, baina itxuraz ez da emuten, gogotxu eta indartxu. Aurreko entzierro gunetan be, hemen izan zinezu, ikusten? Hau da lehenengua eta azkena, dago. Eta zemouz abitz ikusten, bai zezena eta baita gaztiap, Bai, ondo, beste urtetan bentzet bai, beste animo eta beste indar bai. Zeu hemen plazan ibiltiakoa bazara, ala esatzu beti gradan hogeto goten da, horre gaztian dago eta alientian dago txiku, baina zuetan ni hemen hogeto gauz, grada. Ikusteko ondo da, baina bertan igoteko ez. Bueno, aurren urtean hemen ikutsiko zaitugu, eta bitartean, gozatu zezena egin, eta San Juan jaixan akaberiak engu bitartean, jente geixon bila jarraituko dugu. Ederki, eskerrik asko.
badoia, soinua. Ba, igual itxungu jango zan hau, ez? Opa! ACB gauz hemen, Armaietan ikusi du, zezenak gogotxu sartu diala Gaztia bai, ez dakit zela ikusten duzuzuk, hirugarren da azken entzierro hau, hemen gradatik gogote ikusten da hor behetik baino, Bai, askoz be, gainera ez, ni horra, bueno, ipentzau bez, baina bai, gustatzen jat, azkeneko guna etortzia, bai, amete politia dau, eguraldixak laguntzen dau, eta... Lehenengo unakin alderatuta gainea, lehenengo unian dana lokaztuta, oina ikusten da, lokatzak ondala, baina, ondo ikusten da, hemen jentiek giro honien ibiltzeko, eta susto hartuta, baina minik ez hartzeko.
Pentsaien dut, zeube aurten bai, baina beste urte batzutan be etorritxeko izango zara, ez? Bai, ni urtero, hori bai, zezenetara urtero. Eta batzutan be, igual, konfunditu eta ordu bat lehen hau be bai. Bueno, hemen gertatu izan jat, bai, ez, eta tertu, aia sortzirak die edo, bai, nik urtero, lehenengo eguna eta azkena gehixen gustatzen jaten adie. Asko aldatu da, holako egunak asko aldatu dira lehenautik gaur egunea. Ez da aldatu, ez gutxi gora bera gau paseruak, lehenengo eguna jente pila bat egoten da, bueno, gainera lehen igual jente gehiago behoten zan, zelan ez hauen kopurua ezan betetzen. Bai, edozein sartzen zan, ez da? Edozein sartzen zan, hori da, on ja, gero ja, umiak, esan gure dut, 16 urtetik bera, ja ez dutzi lagatzen sartzen, eta gero 1000 eta piku pertsona. 1000 orduan ja, gelditzu izan naiz, sarrera gabe bai, behin, bai. Bai, jentia guztua handi ziten dago, eta ikusten da, jentia hemen guztua hiltzen da, badoz, aditu hau badiana, goin ikusten du hor batei lurretik eruetek jabiela. Bai. Horrek aditu itxurek ez dako, Bai, ez, baina nik dano gure dugolakoak gertatzia, Bai, minik hartu baina. Hori, minik hartu bari, bestela esaten dugu, aike soso, eta hola. Baina hori da, minik hartu gabe, Ondo. Azten apurtxo batzuk, Fraka bebe launetan dago itxixa eta, bai. Ez dakit jar kaixolatik urtengo ganatzen. Bai, ez dut uste, baina gaur igual ez, baina bixarreko, derrefende izango da, oia eta hemen mina daukot, eta zergaitik izango da. Baina bai, oso politxo, eguraldi aproposa gainera eta... Oso ondo, disfruten jarraitu, eta beste susto txomatola disfrutetxo gakun baina, esan gura, minik hartu bai. Minik hartu gabe, astin jotxu bat. Oso ondo, bitartean jarraitu ingu. Zezenak da zer remuten dagoen ikusten. Vale, hori da. Ondo izan?
entzierrua, ez da ulerketan dultzainero harik, eta eurakin gauz gu gaurkoan 3. entzierrua, azkeneko entzierrua, ez dakit, zela ikusi zuen, hasieratik handik etorri zeinean kisto jente pila zeugain zeuen atzetik, eta hemen be plazan jente pila bat ikusten da, Bai, gaurko diania be, lehena bezala, pues, jente gazte asko etortzen dira eta oso politxe esetea. Bai, atzoko apurtxo bat frontio esetea, baina lehena eta 3. dianak oso politxak eseten dira, gustokuak, bai. Ikusteko be, gaurko egunean hobeto, lehenengo egunean, baina ikusten da ez da lokatzai, jentia gaina baliente dabil, gau pasero baliente dabil, hola txe disfrutoleke, entzierruaz eta, bueno, gero plazako ikuskizun honeaz. Hori da, bai, terrenua hobeto hau da, jentia gaixo animetan da, ez da benez horren beste zikintzen da, bai, giro politxa dau da, beti ikusten dugu ikuskizun politxe zeten da. Ontsi urten da beste bat, beti, gogotxu urteten dira zesenak eta gaztia, bai, batzuk iez azkarriken daue, batzuk aixola barruan gaketan dira, baina badoz balientia, bai, Bai, danetik edau apur bat, Bai, lehenengokotan ez dira animetan asko, da gero nekatzen danian apur bat, bueno, hor urteten daue apur bat, eta, bien. Zeuei be penia, 3. eta azken entzierrua, bueno... Bueno, ja apur bat be nekatute gaz, ja egun potentiak izaten dira guetzat, gauza asko gau eta, bueno, pues, ja... Batzutan be nekatute. Zeuek kantzauta bai, horren ben atzien ikusten ditugun jente asko kantzauta dagoa da, baina, bueno, ez dakit beste guntxo batzuk, ez zeben jarraituko zeuek. Oi, ama, zesena sartu da barrera sartu da. Barrera zesena, ba, bueno, zesena barrera barrura, ba, bueno, gente ara kanpora, horrek ez dago, soluzio samurra dako. Bueno, garbitxu txenda apur bat, hori da, bai. Ondo tortuen da, garbiketi, mundu gana. Hainbeste jente ez zuen oindala gutxi, Lehen ez diek esan animetan ez diezenak barru esartzen, pues oin barru esartzen die, ondo. Gero laizter etorriko die. Zezena baki nun inbida duen, hemen hilarra eta nun inbida duen min. Esaten ebien, beste gutxo batzuk, ez zinen ibiliko hemen dultzaina joten da holako giruaz, gozaketan. Bueno, beste toki batutan behibiltzen gare, baina hau berezixe da guretzat, Bai, arrasateko entzat, pues ja, amengo danak gure gaztiek, eta txikitatik ezauketan dago amengo geixenak, eta, bueno, ondo biltzen gare. Oso ondo, bueno, zeuei hemen jaeko zauet, dultzaina joten, giro hontaz bizitzen, giro hau sortzen, eta, bueno, zesenak hemen baina ostetik urteten dauen. Oso ondo. Ni esker. Venga, bale, zuei, bai, esker kasko. Zesena sartu da barrura sartu da.